Etxetek programa desgaitasuna edo eta mendekotasuna duten pertsonei bizikalitatea hobetzeko laguntza teknikoen programa da. Guztia beraz milioi, milioia eta zazpireun mila euro. Aurreko kontratua, orain hiru urtekoa, baino euneko amaika, koma amaika gehiago. Eh, las condiciones son 854.000 euros al año, Por lo tanto, como es para dos anualidades, una duración inicial de 24 meses, 1.700.000 prorrogable hasta un máximo de 48 meses, y es un 11,11% ,11 superior al contrato licitado anteriormente, que es del 2013. ¿Qué se pretende? Mejorar la coordinación y la gestión de, del programa. Para qué? Para facilitar los trámites a los usuarios. No? Eh, problemas de papeleo, de coordinación, en definitiva, la burocracia, que no les dificulte eh, aún más. No? Koordinazio lan horiek hobetuko ditugu, eta erabiltzaile samurrago izan dadin eta aparteko trabarik jarri ez, ez. asko.